Lehengoena eukin dugun etxe bizitzak eitie, jentie herrian gelditzeko edo bueltatzeko. Herrigune bat eitie eta bueno, hori egon gara lantzen. Bai konturatzen gara, herrigunea lortzie derrigorrez, edo guk ikusten dugu derrigorrez, bidie hori kendun bida herri erditik, eta horregaitik egon gara lantzen ere, variante edo kamino alternatibo egitera. Bueno, guk ja etxeak terrenuen lortu dugunien egiteko etxe bizitzak eta ja martxan jarri dugun cambio de norma subsidiarias. Ze izen da sarrak eta karo, hori izen da bide ondoan danak etxeak egin eta karo, gune bat egiteko hori aldatu bida. Eta horregaitik hasi gara egiten cambio de normas, baina gure preferentzia izen da ez arkitektu esatie zelan aldatu biogu herrize. Eta guretzako importantea da jentie bizitzen dauen herrizen zelan gure dauen bizi edo zelan gure dauen aldaketak egin. Eta injogun 6 edo 7 tailerrak herrizen, zapatuen eta egun batzuk aste azkenien edo hortik, eta hori tailerran urten zan jentie zer gure dauen, eta hortik lantzeko aldaketak eitie. Eta esperientzia ona izen da, jente asko etorri zan, jente gustora ibili zan, eta bueno, ja ensegida urtengo da zer eskatu dau jentie eta zer posiblea da nein, eta aldaketa, importantea izango da, pentsetan dut. Bueno, hasieran esperientzia handia, dana barria, dana ikesteko, danak ikusteko, baina, gero bigarren urtie edo hasi gara martxan, eta, lantzen, eta ikesten da asko, ezagutzen dozu jente asko, guretzako be jenteakin harremanak eukitzeko importante izen da, eta bai, eukin dugun, así que oso posik gabiz. Ilusioaz, bai. Ze gauzak, apurkanaka doiez urtetzen eta hori, satisfazio handia moten da.